¡Terrorismo patronal! ¡Muerte laboral! ¡Violencia patronal! ¡Gure Osasuna! ¡Defenda dezagun! Guk iragarri nahi duguna gaur da, gure ekintza sindikala eta gure mobilizazioak eta gure interpelazio instituzionala areagotzera goazela. Eta ez goazela soilik salatzera lan istripuak heriotzak gertatzen direnean, baizik eta batez ere prebentzioaren aldeko ofensiba bat martxan jarriko dugula, bai lantokietan nola kalean. Eta lehenik eta behin interpelatzen dugu patronala, prebentzio legea bete dezan eta prebentzio neurriak jar ditzan, esaten diogu patronalari ez duela bakerik izango prebentzio legea ez badu betetzen eta gure jendeak lantokietan mobilizazioetara joko duela gure jendea. Eta bestetik instituzioei eta berezik Nafarroko gobernuari esaten diogu ez dugula arduragabekeria hau ontzat ematen eta neurriak har daitezen gure interpelazioa eta mobilizazioa ere areagotzera goazela esparro instituzionaletan, bai lan osasuneko institutoan, baita ere Nafarroko gobernuari begirako interpelazioetan, gaur hemen egiten ari garen bezalako interpelazioetan. Ale!